2018an sortu zen antzerki taldea karrera zoragarria lortu zuen azken 4 emanaldietan. Lugaritz, Gure Zirkua, Gazte Eszena eta Antzoki Zaharra euskal gaztez betetzea lortu zuten. Espero baino harrera hobea lortuz emanaldi guztietan. Egiten ari ziren bidea hain zen oparoa, Realak bere 110. urteurrena ospatzeko eskatu ziela. Gogotzu gengu zen? Uda guztia guinen dela prestatzen. Realeko jokalarikin ere grabatu gentu eskit batzu. Oso argi genuen zer eskinen nahi genion publikoari. Dana geunken prest. Nik esketx baten lagundu nien. Oso itxura hona zuen guztiak, beti bezala. Baina 2019ko iraila hartan eraiki zuten guztia erori zen. Barrexerkak bere alde iluna erakutsi zuen Sauesen, ikusle askoren aurrean. Zoritxarrez, asko izan baitziren. Emanaldi hura eta gero, aste guztia pasan nuen lorik egin gabe. Asko sufritu nuen beraiengatik. Espektatibak gore egin genituen adien. Egunean bertan konturatu ziren non sartu ziren. Eszenatoki egunera iritsi ginen momentuan, intxableak ikusi genituen. Intxableak. Hasieran erronka bat iruditu zitzaigun antzokitatik kanpo antzestea. Esperoz genuena gure publikoa umeak izatea zen. Aurreko emanaldietan bezala, umore beltza izan zen aukeratutako osagaitako bat. Gerturatu ziren umen gorosoek flipatu entzuten. Porrota ezin disimulatu gelditu zen Barrexerka taldea. Gutxienez, 2 kide kanpoan harrapatu zituen emanaldiak. Pena izugarria nuen, bertan ez egoteagatik. Entxagutan ze ondo pasatzen zuten ikusita, nik enbidia pasa nuen. Hilabete batzuk geroago konturatu ziren 2 kideek egin zuten ihesaldiaz. Bagenekin ez ginela bakarrak antzezten. Eta bagenekin arazo teknikoak egoteko aukera ere bazegoela. Mikel eta Maialen holtza gainera ego ziren hasi zen dena. Baxerka bezala aurkeztu gintuzten. Baxerka. Eta gero arazo teknikoak iritsi ziren. Maialen eszenatokian bakarrik utzen un mikrofono aldatzera joan behar izan nuelako. Ez nago presto ni buruz hitz egiteko oraindik. Denbora egiteko Izaki Gardenak taldearen instrumentuak aurkezteari ekin zion Barrexerkako kideak. Oraindik bazileak jasotzen ditut. Baina okerrena iristear zegoen. Emanaldiro entzuten genituen aurrara falta ziren. Gure ikusle ziren aur guztien gurasoak erlojuari begira ikusten genituen. Maskota noiz agertuko zen galdetzen zuten denek. Konturatu ginen jendeak txurdin ikusi nahi zuela. Ez gu. Gukalare gure emanaldiarekin aurrera jarraitzera erabaki genuen. Esketx berezi bat zeukaten eskuartean. Eszenatoki atzean oraindik esperantza keinuak presente ziren. Txurdin! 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 Oso jente egitxik ulertu ban. Oso ona zan, baina jendeak ez du ulertu. Nik ulertu nuen. Ni Barrexerkaren oso fana nintzen. Baina okerrera egin ezin zuela uste zutenean, Barrexerkak azken emanaldi guztietan eraikitako izen indartsua zapuztu zuen. Inork ez zuen ezer ulertzen. Umeentzat, zozketa bat egiten bukatu genuen. Talde osoa, folio batzuekin, bingo moduko bat egiten geundela ikustea oso gogorra izan zen. Oraindik ez dakit zergatik, baina momentu horretan publikora begiratu nun. Etorri ziren ezagun guztien aurpegiak aztertu nitun eta konklusio bat atera nun. Dezepzioa zen nagusi. Eta bat-batean, emanaldi osoan agertu ziren irribarreak ikusi genituen. Txurdin agertu zen. Isil-isilik, elkarri begiratu eta backstagea jo ginen. Han Izaki Gardenak taldeko kidei begietara begiratu, zorte hon esan eta alde egin genuen. Baterian utzeukaten behintzat argi gelditu zitzaien. Dena jaso eta pareko tabernara jo ginen. Emanaldia zen muzun zen galdetu nien WhatsAppetik. Amaia eta biok erantzunaren zai gelditu ginen. Luze. Normalean emanalditatik izugarrizko subidoiarekin ateratzen gera. Orduan WhatsAppeko taldean inork erantzuten ez zuela ikustean, ospatzen ari zirela pentsatu genuen Ekain eta biok. Nahiko gai tabua izan da. Duela gutxi arte. Berez, emanaldi potente izan ziteken. Taldearen disgustuak luze iraun arren umore konpainiak aurrera egin zuen. Moraleja ikasita? Intxabletatik urrundu. Gainontzekoen gauzak pakean utzi. Txurdinekin ez dagoela jatzerik. Umeak ez dira gure audientzia. Gure etxea, antzokia dira.